Kaixo, azalera kalkulatzeko formulak buruz ikasten dira askotan. Formula desente daude, baina nik uste dut oso garrantzitsua dela baita ere jakitea formula bakoitza nondi datorren. Eta nondi dator? Orain azalduko dizuet. Pentsa dezagun, laukizuzen honetan, hemenik honera daudela 8 zentimetro, eta hemen 5. Zenbat zentimetro karratu daude? 8 baldin bada oinarrian, eta altura 5, 8 bider 5 egiten da, 40 zentimetro karratu. Hoi da oinarria. Horregatik egiten da oina bider altura beti. Goazen ikustea, orduan, zegatazen den karratu edo lauki batean. Laukiak zer ditu? Oina eta altura berdinak. Orduan bere formula izango izateke, oina berbi, zera oina bider oina, aldea berbi. Orduan dugu laukiaren formula, ele berbi, eta lauki zuzenarena, oina bider altura. Ze gertatzen da? Erronboa dugunean. Hemen erronboa dugu. Erronboarekin lau zati egingo ditugu. Adibidez, buelta emango diot. Hemen daude lau zatiak. Lau zatiak berdinak dira. Lau triangelu berdin. Eta sartuko dut lauki zuzen batean. Ze ikusten da hemen? Ikusten da triangelu hau eta triangelu hau berdinak direla, hau ere bai, eta hau ere bai. Orduan, gu dugu formula beti bezala oina bider altura. Oina bider altura, baina egin beharko dugu zati bi. Zergatik? Erronboaren barruan lau daudelako. 8tik lau bakarrik. Orduan, zein da bere formula? Oina bider altura zati bi. Gertatzen da guk ikasten dugula beste formula bat. Ez diogu esaten oina, baizik diagonal txikia bider diagonal handia zati bi. Hemen dugu erronboide bat eta baita egingo dugu oina bider altura. Hortarako zer egingo dugu? Bihurtu behar dugu lauki zuzena. Badakizue, dena bihurtzen dugu lauki zuzena. Orduan, hortarako puska hau kentzen badiot, ikusten dezuen bezala, gelditzen da zuzena. Eta puska hau kendu diodana eramaten main badut honea, zer dugu? Lauki zuzen bat. Zen da formula? Oina bider altura. Orduan, oina goikoa eta bekoa berdina denez, oina bider altura kontuz honekin. Altura zuzen marrazten da, zuta bat da altura. Orduan ez nahastu aldearekin. Ez da oina bider aldea, baizik oina bider altura, zuta. Orduan, haure berdina dugu. Oina bider altura. Ze gertatzen da triangeluarekin? Adibidez hemen triangelu bat dugu. Angelu zuzena. Orduan, hau zer da? Nik baldin baditut bi berdin, jartzen dut hemen, eta zer hortzen dut? Angelu zuzen bat. Orduan, zen izango litzake honen formula? Oina bider altura, baina zati bi, erdia delako. Lauki zuzenaren erdia. Oina bider altura, zati bi. Hau da, angelu zuzena denean. Ze gertatzen da ez denean angelu zuzena? Adibidez, hemen, triangelu txiki hau ez da angelu zuzena. Beti bezala, bihurtu behar dugu lauki zuzen bat. Nikola, bi baldin baditut, eta jartzen badut bere ondoan, ze lortu dut? Lortu dut erronboide bat. Eta erronboide baten formula zein da? Lehen ikusi dugu. Zatitzen badute hemendik triangelu bat eta honen ematen badut, lortzen dut lauki zuzena. Orduan, erronboidearen formula da baita ere oina bider altura. Orduan, hau izango litzake, triangelu honena da oina bider altura, zati bi. Baina kontuz, altura zuta bat da hemen ere bai. Ez da aldea. Kontuz horregatik, erne egon behar da altura kalkulatzeko. Oina bider altura, zati bi. Hemen dugu trapezio bat. Lortu behar dugu lauki zuzen bat. Orduan, nik baldin baditut bi trapezio berdin,
buelta ematen badiot, lauki zuzen badut. Orduan, zein da bere formula? Ba izango litzateke. Oina, orduan, guazen egitea, oina handia gehi oina txikia, ezta? Bider altura, zati bi. Zergatik zati bi? Ba, bi batu ditu dalako. Orduan da, oina handia gehi oina txikia parentesi artean bider altura, zati bi. Trapezio honetan, ez dut angelu zuzena. Bi berdin baldin baditut, jartzen dut bere aurkakoa, ikusten duzen bezala, eta zer lortu dut? Erronboide bat. Beraz, hemen egin beharko dugu oina handia gehi oina txikia bider altura zati bi. Kontuz honekin, altura zuta bat da, eta Pitagoras erabili beharko dugu. Trapezio eskalenoa dugunean ere berdina egingo dugu. Jartzen ditugu bi, lortzeko erronboide bat. Ordan, bigarrenari buelta ematen badiot, hemen dugu. Badugu erronboidea. Beraz, egin behar dugu oina handia gehi oina txikia bider altura zati bi ditugulako. Ikusten dezuen bezala. Ze gertatzen da poligono erregular batekin? Ba, hemen ikasi dugu deitzen zaiola apotema zentrotik aldearen erdira doan zutari, ezta? Ba, formula izango litzake. Hartu behar dugu poligono erregular hau eta zatitu egin beharko dugu, ezta? Zertan zatitu beharko dugu? Ba, triangeluetan. Elkartuko ditugu eta erradio guztietatik moztuko dugu. Eta lortuko dugu triangeluak egitea. Orduan, has gaitezen. Lauki zuzen bat edo erronboide bat lortzeko zer egin behar dugu? Ba, desegin, dena triangeluetan zatitu behar dugu. Triangelu denak berdinak dira, erregularra delako. Orduan, jartzen badugu horrela, bat bestean atzetik, atako zezkigu, hilara bat, bostekoa. Triangelu hauen azalera nola kalkulatuko genuke? Ba, egin beharko genuke, triangelu hauen alde guztiak batu, hori da, perimetroa, bider altura, apotema, eta zati bi. Ze triangelua da, lauki zuzenaren erdia. Orduan da, oina bider altura, zati bi. Hau da, perimetroa, bider apotema, zati bi. Eta zirkuluarekin ze gertatzen da? Ba, zirkuluarekin berdin, nik dena zatitzen badut, triangelu txikitan, infinito triangelu txikitan egiten badut, triangelu pila bat, eta egin beharko nuke perimetroa guretzako da buelta osoa. Bi bider, pi bider, R, bider altura, guretzako erradioa, zati bi. Hori izango izateke bere formula. Eta honekin bukatzen dugu azalpena. Beste bat arte, agur.